Helburua nola ez, hirietako ingurumen kalitatea hobetzea eta horietan mugikortasun iraunkorra sustatzea delarik. Datorren hilabeteetan, Aretako erdigunean egingo ditugun 3 proiektuen lehenengoa izango da eta helburu anitzak ditu. Alde batetik, Getxoko bidegorrien sarea hobetu nahi du eta bestetik klima aldaketaren kontrako borrokan bertan ere aurre egin nahi diogu. Oinezkoentzat eta txirrindularientzat espazioak lantzean, iraunkortasun integratuan oinarritutako herri sostengarri baten eredua nagusi dugu. Hiri gizatiarrago bat izan dezagun. Azpiegitura horri esker, Bilbora erraz eta modu jasangarrian iritsi ahal izango da. Bai bizikleta partikularrak erabiliz, bai gure udalerrian eskuragarri dagoen Bizkai Bizi bizikleta elektrikoen zerbitzua erabiliz. Jarduketa honek bat egiten du udalak garraiobide jasangarrien erabilera sustatzeko bultzatzen dituen beste ekimen batzuekin. Hala nola, Algorta, Areta eta Erromoko oinezkoentzako guneekin. Gure helburua da gure kaleak espazio atseginago, seguruago eta herritar guztientzako irisgarria bihurtzen jarraitzea.